Apa, Mikel Jarramendi naiz, Arrodeo taldekua. Ni Pascal naiz, Medina Grisetik, eta hementxe gaude eta madazbiaren estandean. Kaixo, ni Leire Etxezarreta naz, Neomak taldeko kidea. Ni naz Aitor, bengo bezala ezagututa bai dantza eta bai musika munduan, eta bai plaster bat hemen gaur zurekin egotea. Ni Iker Lauro naiz, musikaria, donostiarra, haian bizien donostiar bat. Ni Jon Gaztaia naz, Jonkaz, badaukagu kartelean, eta nabila orkesten dan nire lehengo dizka. Ni Jon Gartia Zabala naz, eta Gar taldean joten dut. Kaixo, Janus Bester naiz, eta hementxe gaude beste urte batez, Durangoko azokan, Lore gure bigarren lana aurkezten. Zero Basabe naz, Xamizeko bateri jolia. Niretzat da toki berezi bat, txikian nintzenetik etorri izan naiz Durangora, ni Zornotzan bizi naiz, esan Josipiko plana, gaina gustatzen zait pilo bat diskak erostea, diskak osorik entzutea, niretzat da oasi kultural bat eta ez bakarrik kulturala, da euskararen mundu ideiliko hori, de repente entzuten da euskara leku guztietan eta hemen nagusi gara, ez? Azoka urtero bezala topagune oso berezia, elkartzen garelako bai artista guztik eta baita kontzertu guztitara, gure musika etxetatik entzuten duten pertsona guzti horiek, beraz, horrelako elkartaratze topagune oso berezi bat, ez? Zerbait berri ateratzen baldin baduzu, zerbait kaleratzen baldin baduzu, nik uste oso garrantzitsua dela hemen egotea, batez ere ikusgarritasuna handia lortzen duzulako, jende asko pasatzen dalako mendik, eta dakielako zure berri, ez? Bestela, saren bitartez ere egin dezakezu, baina nik uste irisgarritasuna ez dela berdina. Azkenean hemen euskaldun asko pasatzen dira, eta garrantzitsua da horregatik hemen egotea. Urten atera dugu zuloa gure diskoa, vinilo formatuan ekarri eguna Durangora, eta orain bigarreneko zatera gure bai, orain dela Durangoko azoka hasi zenean, atera dugu zuloa zen irteera EPA, kaset formatuan, lago abesti berrirekin, bakarrik laugarren abesti hori kasetean bakarrik dugun oraingoz. Nire musika taldea Rodeokin, diskoa atera genuen martxuan, eta urten urtero zia etortzen azoka, baina nola diskoa atera duen, urten Esparakeko lagunakin estanda elkarbanatzia erak eta hemen gaude, diskoa eta kamiseta saltze. Musika niretzako da, egunero entuten duten gauza bat, bierrezko edan gauza bat niretzako, entuten eta jo egiten duten gauza bat da, eta egia esan hori, lehen esan dutu dana, bierrezko gauza bat, nire egunerokotasunean. Galdera potentia. Niretzat da, ilusioz eta niko pasioz bizi duten zerbait, terapiatik beha badauko, uste dut, eta hori bertan musika niretzat da laguntasuna, talde lana eta ilusioa esango nuke. Bai. Beharrezko gauza bat bizitzeko. Ura, jana eta musika beharretu duzitzeko. Dana da musika. Beti da nik entzun dudan musika, bizia da guretzat, miretzat bai, eta da amaguia 30 urte hementxe. Lasturak Orbain izena dauko diskoak eta pixkate izenako barne biltzen dau, guk esatia nahi izan duguna. Guzen du dela nolabaiteko barne bidaia moduko bat eta beldurren eta aldaketen inguruan asko hitz egiten dugu. Eta bada guretzat modu bat, beldurrei modu desberdinetan begiratzeko
eta kantuak be idatzi ditugu pixkatez beldur horren bueltan, fase desberdin batetik esango. Orduan da olako barne bidaia nahiko sakon bat da. Nik uste kanta bakoitzak badakala, bere historioa edo bere zer esan bat. Egia normalian kantak dila nire bizipenak edo nire gertuko jendean bizipenak, eta nahiko sentiberak diela esango nuke. Esan dudan bezala, bosgarren solairutik izena du, 50 urte bete dituan egunean kaleratutakoa, eta pizkat disko kontzeptuala da eta horren inguruan hitz egiten du. 50 urte betetzean nola ikusten dudan, hemendik aurrera dudan bizitza, laburrago izango dela bizi dudana baino, orduan ze bildur eta ze gauza ikusten dituan nik bosgarren solairu horretatik, ez? Pizkat horren inguruko kantuak dira eta hor daude disko hortan bildumatuta. Bale, azkenengo lan hau, izetez da lan autobiografiko bat, azken lantzen dudalako nire bizitako parte batzuk edo elementu batzuk, eta gure izan dutena da, kantu pop rockeroekin transmitidu emozio bat edo puntu intimoak dien puntu batzuk musika honegaz. Eta nik uste nahiko frutu polite lortu dutela. Esan duzan dago, ez da? Daude musikari pilo bat daude hementxe, talde pilo bat daude, eta bakoitzak badaukagu hemen gure estana, eta uste da do it yourself, eta hementxe gaude, betirako. Nik uste dut potente da bilela euskal musika, oso anitza dela, talde berri pilo bat, eta hori gustatzen zait, eta baita ere euskal musika lortu du mainstream izatea, lehen ezen mainstream orain lortu du. Nik uste orain gaudela momentu batean aniztasun pila bat dagon, hain azte ikusten orain lagun askon postuak eta bakoitzak bere musika estilua daka, eta esango nuke pandemia ondoren euskal musika ireki dela desente eta gero eta genero gehiago bai dela euskera ziten, ondo. Ondo, nik uste dut, eszena asko aldatu dela, azken urteetan asko zabaldu da abanikoa, eta uste dut hori, aniztasunak egiten dula kultura aberatsagoa, eta euskal kulturan ere horrela gertatzen ari dela. Jendeari izango dut kultura konsumitzeko, azkenan garrantzitsua da, edozein kultura mota konsumitzeak, horrek ematen dio osasuna, ez? Ez bakarrik diskoak erosten, baizik eta kontzertotara joaten, o liburuak irakurtzen, o antzerkira joaten, horrek ematen dio pixkat kulturari bizitasuna, ez? Eta herri txiki bat gara, eta behar dugu sustengu hori, eta jendearen sustengoa oso importantea hortarako. Hasi berri dauzen dien musikariei, zaiatea euskera mantentzen, euskera sustatzen, musika euskera egitea, azkenean dela guretako dekogun gauzarik errealena. Orduen, aurrera euskal musikagaz. Entzun Ruper Rodrigaren disko berria, kristona. Musikakiko inkietu diakan jende horri esango nahi jobe, segitzu lana egiten, azkenean lanak inda gogua jarrita edozein lekuta aldatzea daula ikusi dugu gure taldiakin, eta segitzeko burrukan eta disfrutatzen gehien bat. Mezu bat, aurten azokara etorri ezian herritar denei ez galtzeko aukera, urrengoan etortzeko, hau ezagutzeko, ikusteko Euskal Herrian, bai musikan, bai literaturan, ez da talentu dagoen eta ze lana dagoen. Hemen bengotarren partez, eskerrik asko etorri zazten guztiei gure postura, elkar banatzea, gurekin egotea, guretzako plaster izugarria delako zuekin egotea, zuei ere aurpegia jartzea eta bizkat momentu batzuk zuekin egotea, eta hoize, ni esker mundu guztiak.